hartze dugu arnasa eta bagoaz beraka, pixkanaka, bera iriste ganean belaunak pixkat doblatze ditugu eta estiratze daudena, eta gero mantxo goraka berriro. Eseriko geha lurrian, bizkarra zuzen jarriko deu, eta hankak alde batea eta bestea 8 bat aldiz. Behin bukatze deunean, eseriko geha, zuzen jarriko geha, eta arnaz hartze deunean bizkarra zuzen, arnaza botatzen deun bitartean, bizkarra borobilduko dugu. Azkena ingo deu, eta bukatze deunean lauanketan jartzen jungo geha. Hasiko geha hanka bat aurrea ekartzen eta txandaka. Lehenengo eskubila, gero eskerra, 8 bat aldiz ingo deu. Eta jarraituko deu pauso berdina egiten, baino kasu honetan hanka aurrea ekarriko deu, besua gora, besua jetxi eta hanka bere tokira. 4 pasotan ingo ditugu, 8 bat aldiz hau da. Honekin bukatzen deunean, eramango deu besua gora eta kasu honetan sartuko deu barruraka. Alde bateaka 6 aldiz eta beste aldea beste 6. Behin honekin bukatzen deunean, jarriko geha 4 hanketan eta hasiko geha arnaz hartzen deun bitartean bizkarra arkeatzen eta arnaza botatzen deun bitartean bizkarra borobiltzen. Behin perro gato 8 bat aldiz indeunean, jungo geha posizion de descansoa eta hortikan kobrara. Arnaz hartuko deu deskansoan gauden bitartean eta botako deu kobran gauden bitartean. Jarraian, jartzega berriro 4 hanketan, eta oain ingo deuna da, perro boka bajoa jun, eta berriro belauneko jarri.
behin 6 bat aldiz indeunean, gehatuko gea pixkat posturan, eta nahi izan ez gero belaunak pixkat mugitzen aguantatuko dugu. Behin honekin bukatze dunean, jarriko gea azkenengo ariketa egiteko prest, belaun bat ekarriko dugu aurrea, eta mugikortasuna emango jou, aldakai, soleguai, hanka guztiai. Lehenbizi aurrea beira, 4 bat aldiz ingo deu, ondoren 45 graduta ekarriko deu, beste 4 bat aldiz, eta gero ja alboa guztiz dana ondo mugitzeko. Behin bukatze deunean, beste hanka ekarriko dugu aurrea eta berdina. Saio hau bukatuko dugun hasian bezala, orduan jarriko gea hankak zuzen eta gorputza behian dagoela eta pixkanaka jungo gea goraka arnasa botatzen eta azken izangoa burua.